Egiten duzu hemen? Kapritxoa neukan. Ai, hori sortea, nik ezin dut lo egin edo zein tokitan. Erraz esnatzen naiz, badakizu? Baietz esango nuke. Saba. Kaixo, Saba. Kaixo, Maitia. Zer moduz gauza pasakabin? Ezin hobeto, zuri eta biok tope gabiltza. Zer moduz zaudezu? Oraindik izorratu xamar. Beste egun batzu beharko ditut itzultzeko. Pena. Artu behar duzun denbora guztia, gu arduratuko gara hemengo kontuen. Eskerrik asko, Maitia. Egongo gara. Txao! Gizajoa, oso gaizki hariko da pasatzen. Bueno, gaur lan asko daukagu, basakabi rankinaren topean jarri behar dugu. Pentsatu dut, lehenengo ikasleen iritzia jakin behar dugula. Ikesta bat egin dezakegu, esan dezaten zer gustatzen zaien basakabin, zer hobetu behar den. Eta, ideia bat ere bururatu zait Noa, Lea eta Matxin adiskidetzeko. Maitane, energia honekin esnatzen zara egunero. Ez, batzuetan gehiagorekin ere bai. Baina gaur flojo nago, ez dut oso ondolo egin. Behar baino lehen aurreratzen duzu eskuineko hanka. Kickboxen egiten duzu, ala? Proban azazu. Erakutsi zer dakizun egiten. Ez dago gaizki? Gure munduan defendatzen jakin barra dago. Nolatan bukatu zenuen adingabeen zentroan. Tazuk? Ba, aita desagertu egintzen, eta ama karazoak zituen alkolarekin. Zen hartzaro polita izan. Ja, nire aitak ere dan egiten zuen. Eta mail zenean berarekin bizitza infernu bihurtu zen. Gizarte zerbitzuek eraman ninduten zentrora. Handik ias egin, ona etorri nintzen, eta lehengo zuzendaria nire legezko tutoria bihurtu zen. Zorta izan zenuen? Bai, zortan dia. Seguro horregatik egiten zitzaidala ezaguna zurarpegia. Agian zentro berdinean egon ginen. Eta horrein topo egin dugu? Venga ba. Errebantxa jokatuko dugu. Eta horrein goan ez dizut irabazten utziko. Arro putzalakoa. Venga, venga, tira. Bota, bota. Hori da dena. Nik ere zurekin egon nahiko nuke, Bubu. Banatuta egotea kakaputza da. Zure mutila?
berriz ere ies egitea nahi du. Baina nik ez dut mobidarik nahi zurirekin. Jatorra da. Itz egin dezakegu? Hoi, arazoak paradisuan. Ni... Ikusten dut, etzarrela da mutzen atzeko gaz. Zu bai. Jo, bikote zirenekin! Lagunok, arrazo genuen matxineta noarekin. Espainiak jaten ikusi ditut pasilloan. Barekien? Tira, González, bazilatu. Hori da, laguna besterik ez dira. Ara, ara, lagunak besterik ez, eh? Atzo arte ala ginen. Eta ala jarraitzen dugu, baina koska bat igota. Argi dago zertzareten, zozoa eta belea. Ta ni lanbidearekin kezkatuta, pitonin sa naiz eta? Beti asmatzen dut. Kaixo, kaixo, eskerrik asko etortzeagatik. Gaurko eguna oso guaia izango da. Pentsatu dugu... Ai, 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 ai! bete-betean arrapatu gaituzu, eh? Pasatu egin txarete. Neska txantxaba besterik ez da izan. Enago bat txantxetarako. Malefikak hitz egin du. Bueno, gaur jarduera super divertigarri egingo dugu denok elkarrekin. Baina lehenengo... Basakabi baloratzea nahi dugu. Zer hobetuko zenuketen? Inkesta anonimoa da. Kutxa hau pasilloan utziko dizuegu, eta nahi duzuenean entregatu dezakezue. Egun osoa daukazue. Bai, ze jarduera egingo dugu? Orantxe ikusiko duzue. Seguro ideia ona dela? Dean buldin, asko gustatuko zaie. Nik esplotazio usain hartzen dio. Neska nik asko dakit gauza duen inguruan ikusiko duzu. Basakabik urte asko daramatza hemen. Ikusten duzuenez oso... klasikoa da. Eta hemen ekingo diogu ekintzari. Jangela berritu egingo dugu. Garbitu eta gero nahi duzuen bezala margotuko duzue. Urdinez, arroxaz, edo berdez, laranja... Edo txuriz, oso ideia ona hori ere. Eta oso segurua. Baina importanteena da denok elkarrekin egitea. Nik ez dut ezer garbitzeko asmorik. Jarduera taldean egiteko da, Bosko. Besteek egiten duten gauza bera egingo duzu. Oso kutrea. Hau Suitzan etzen gertatzen. Baina orain ez zaude Suitzan, Basakabin zauden, beraz iso pixka batean. Zurik esan nahi duena da ikusiko duzula ze divertigarria den. Ai, bueno, lasai utziko zaituztego. Hau paneska botiak, animo eta taldea osatzera, eh? Thank you.
ez dakit ideia ona izan den bakarrik ustea. Bai, ez, gazteak elkarren artean konpontzeko onena euren kaxa ustea da. Psikologiako lehenengo urtea. Ez dago talde lana bezalako. Bosko, ze arraio gertatzen da hemen? Zer? Bosko Maitia, zer da guztia? Jangelaren eraberritzea, jakina. Eta beste gazte guztiak, nondik irten dira bi hauek? Kontratatu egin dituz. Arazoa bazen, nik beste guztiek egiten zutena egitea, inork ez du ezer egiten, eta denok pozik. Baina helburua taldean egitea zen. Eta ondo gelditzea, hauek primerako profesionalak dira. Jangela berri-berri utziko dute. Ah, eta lasai, txuriz margotzeko esan diet. Ez da pentsatu ere. Esai ezun lehen bezala usteko. Zuri, relax. Relax? Hau gaizki dago, Maitane, oso gaizki. Beraien lana besteek egiten uzten badiegu, zer erakusten ari gara gaztei? Diruak zoriona ematen duela, jakina. Aldegin dezatela. Ja! Baizera, nahi da egin duzu. Zergatik pentsatzen duzu bete hain gaizki. Ederrak hitz egin du, nire showa izorratu duzu. Txantxak etxean utzizan bazenitu, etzen ezer gertatuko. Lehen grazia egiten zizuten nire txantxek. Baizetik botan dintuztenetik, bat ere ez. Ei, hori etzen nire erroa izan. Txa, nirea izan zen, ez da? Nik enituen erroialak, eta suaren kontrako alarma ere enuen nik jarri martxan. Ez duzu sekula errurik asumitzen, eh? Ez da zuk ere. Nazkatuta nago zurekin. Ta ni zurekin. Elkarrekin? Ez. Mexe. Jo, mexe, mexe, mexe. Horain ibai ez dagota. Ez daukat norekin egin. Oh, azte drama. Bat ez dara ibairentzat. Probatu zuk bakarrik. Garazi bakarrik aspertu egiten naiz. Dena dela zuketzen nuke pentsatu behar zakarrera ikasi. Topera nabil horretan, eh? Begira, agian tiktokerra ingo naiz. Baina horretarako probatu behar dut. Lagunduko? Ai, begira, luken da. Ona datorrela. Guai, ez da? Bueno, ez dakit. Gero egongo gara. Baina... Saioa! Egingo dugu TikTok bat elkarrekin? Jone, orain ez dugu gogorik.
Eskerrik asko! Lagun berriak. Flipatu bat naiz, badakizu. Zer egiten duzu hemen? Gaur libre neukan lanean. Nola zauden ikustera, etorri nahi nuen. Baina ezin zara basaka binkolatu egunero. Kezkatuta nago. Badakit neure burua zaintzen. Hei, bikote! Zer moduz? Ondo, nolatan zu hemen. Bixitan, garazdi ikustera. Bixitan, eh? Bai, jauna. Leku hau hobetzen ari da. Itxoin! Norbaitek badaki golfean jokatzen? Pentsatzen nuen. Ez dago hain gaizki? Onaino nago, boskorekin. Ez dauka mugarik. Gizajoa ez da bere errua horrela ezi badute. Gizajotik ez dauka ezer. Nahi duena egitera ohituta dago. Ziur jate bat ere badaukala. Ego bi. Izugarria. Izugarria bai. Aizu, zuk ustea nahi arreba zarragoren bat izango duela? Txantxa zen. Gutxi gora bera. Beste zerbait pentsatu behar dugu. Bronkalarien talde hau adiskidetzeko. Zuri, urtzi gonbidatu nahi dut eguna pasatzera. Primeran! Ez. Jakina, ezetz. Ez. Alegia... Ez. Ta Luken zergatik etor daiteke, eh? Lukenek ezin du etorri. Ba, garazirekin dago oraintxe bertan. Niri ez begiratu ez dakite zer. Barkatu, baina jendea ekarri albada, nire personal asistanta ekarri nahi dut. 16 urte dara matzat berarekin. Hemengo edozein bikotek baino asko denbora gehiago eta gure harremana oso serioa da. Kontratua dauka. Barkatu, baina urtzita biok oso serio gabiltza. Nire personal asistantak pardela aldatzen zidan. Hori bai dela serio. Honek ezin du egia izan. Zindagit, nire jateagatik. Ez ez, Luken. Ezin zara nahi duzu bakoitzan etorri. Zergatik ez? Ba ni hemen seguru sentitzen naizelako. Gainera, ez diot arazorik sortu nahi zuriri. Kezkatuta nago. Zenbat aldiz esan behar dizut ongi nagoela. Ez zait ezer gertatuko. Ja, ados. Alda dezagun gai ez? Kontatu zerbait, zer moduz hemen? Ba ongi, beti bezala. Igerilekua, barreak, kickboxina. Ah, esan dizut da nerrek ere kickboxina egiten duela. Oso ona da. Eta ez duzu sinistuko, baina bera ere adingabekoen zentro batean egon zen. Oh. Oso azkar konektatu dugu, esan? Bai, bai, bai. Harrapatu dut. Zer duzu? Zer ez? Luken ezagutzen zaitut. Ez zara jeloskor egongo? Beldur naiz. Zugatik. Ni ere kezkatuta nago, Luken. Baina beldurrak ez du ezer konpontzen. Ahaztu edorta. Ados? Horrela, besterik gabe. Botoi bat isakatuta, ez da? Nik ez duzuk bezala funtzionatzen. Barkatu? Tan izan naiz. Robot bat? Gira, ustazu. Enez gehiago torriko eta kitu. Iu! Ezin dut sinetxi. Nerea, ez da? June. Ah, berdin dio. Nire TikToka iru pertsonak bakarrik ikusi dute. Sinetxi ezakezu? Egia esan da bai. Jokatu nahi golfean? Zuk nirekin jokatu nahi duzu? Hori esan dut. Zergatik ni? Planik ez daukan bakarra zara eta bakarrik aspertu egiten, naiz? Eta inori ez badiot irabazten, ez dauka graziarik. Ha, bau zentzua. Bueno, badakizu jokatzen edo ez? Ez, baina azkar ikasten dut. Erakutsiko? Ados, baina ikasi bitartean nire kadia izango zara. Artu hau. Oh, kadia! Agian lan bideona izango da. Baino bat? Ez daukat gogorik. Leagatik zaude horrela. Zergatik ez duzu hitz egiten berarekin? Zertarako?
berriz ere aserretzeko. Gainera beren zait. Ala balitz, ez zinateke horrela gongo. Kitu gai hori, ados? Ai, ez atoz ona. Azulea eta... Zerez, utziko zuen, hau behingoz. Zer gertatzen da? Bidi amaten diazmela hori xe. Gun ere bizitza sentimentala gain bera doanea. Baina urtzeta zuetzen duten ondo? Ba bai, baina malefikak roioa moztu dit. Eta ezingo dut gehiago ikusi. Nire bizitzako udarik txarrena izango da. Segur ez daude, eh? Urtzi? Sorpresi! Zer egiten duzu hemen? Arratxaldea pasatu zurekin. Zerezin batzera irten, kolatuko naiz ni. Lagunok, aburtzi da nire mutila. Zure klon esan nahiko duzu. Ze klon? Hau totala izango da. Bai, totala! Azun horretara. Bai, guazen. Eta hemen daukagu kickboxineko txapelduna! Altzairuzko ukabildun garazi! Zer? Entrenatzen ahogun gara? Igual beste batean, bai. Zer duzu? Ez erraz. Badakizu hemen aukazula edo zertarako, ezta? Hauz. Zagutzen dut utzi bakian esateko aurpegi hori. Zerbait behar baduzu esan. Lukenekin aserratu naiz. Baizki dara ama bananduta egotea. Eta zergatik ez atorri zurekin egone badu? Bago da elkarrekin pasatzeko aginen, baina... Nik ere elkarrekin egon nahiko nuke. Baina inbestek eskatzen da nigatik... Ito egiten zaituela. Oh! Munduko neska lagunik txarrena naiz. Primeran unertzen zaitut. Zuketanik gure espazioa behar dugu. Eta berak badaki. Horregatik ez dutu elertzen moskeatzea. Bueno, ema diozu demora. Seguru konturatuko dela eta barkamen askatuko dizula. Tira, gozaren entrenatzera. Zure eskularroen bila lagunduko dizut eta zure ondar zakua izango naiz. Benetan. Nire kolpeak jasotzeko prest, burutek zaude. Ondo torriko zait. Aizu, azken aldian flipatu egiten hauen abesti bat dago. Eror zaitez, zutikanga... Zautzu zu? Ez palakena da? Ez dut besterik entzuten. Benetan? Nik ere ez? Ze fuertea. Ta, zenbatero jokatzen duzu? Asteburu guztietan, klubean. Orduan hona izango zara, ez da? Ez dut liga profesionalean jokatzen, nahi ez dudalako. Zuk begiratu eta ikasi. Tana? Isilik, mesedez. Berrogeita sei kolpetan, aparta. Orain proba dezaket nik. Kabia izatea kriston baliza da. Gero, orain atxedena. Tea eta pastak. Uste dut lanbiderik onena aberatxa izatea dela. Of course, darling. Zurekin hitz egin behar dut. Bai esan, zer da biluken egunero basakabin sartzen? Badakizu ezin dudala diferentziak egiten ibili. Sentitzen dut. Esan diot ezin duela hainbestetan etorri. Hainbestetan ez, garazi ezin du etorri eta kitxo.
Zuretzat hau jolasa izango da, baina niretzat lana da. Berari sartzen uzten badira... Esan dizut harrapatu dudala. Ados? Ei, lasai. Ez bota bronka, umemoko bati bezala. Arduraduna naiz? Bakontuz burura igo gabe. Kontuz, bubu. Lasai, zerbait edatik nahizatea zaina jokeian. Ondo zaude? Primeran. Zure urtsa hundia sentituko dut. Nik zurea mila aldiz. Agur. Txau. Abisatu etxera iristean, eh? Bihotzez jositako mezua bidaliko dizut. Zer gertatzen da? Kaka, gasolina botatzea aztu zait. Hemen pasatu beharko dut gaua. Zuri ondo iruditzen mazaiztu. Ondo ez. Fenomena! Zer da barre hori? Ba, berriz ere esia saltatu beharko duzula. Maitasunagatik egingo dut. Ibairi esango diot golf klasetan apuntatzeko. Bok! Gustatuko zaio, ze ez dago kontaktu fisikorik. Ez zaio gustatzen kontaktu fisikoa? Nirea bai, eh? Baina besteena... Ala ere asko aurreratu du. Zer duzu? Malefikak zaparra da bota dio Luken etorri delako. Ez deitu horrela, ez da neskatxarra. Ez, beti haserre dago besterik ez. Bueno, logikoa da, ez? Udaleko batean gaude, ezin da edozein kolatu. Ez da edozein. Bere, mutila da eta ezagutzen du ez da. Ikusi egin bartzen nola jarri den. Bai, Malefika xamar dabil azken aldean. Bueno, gustazu, eh? Presio handia dauka gainean. Hori da dena. Zuen laguntza behar dugu gauzatxo baterako. Badakigu zailtasunak dituzuela zuen arazoa konpontzeko. Nik ez dut arazorik inorekin. Bai, okerrena daramatenak Noa eta Lea dira. Noa nahiko gaizki ari da pasatzen. Denok ari gara gaizki pasatzen. Eta horregatik behar dugu zuen laguntza. Berriz adiskidetzea nahi dugu eta pentsatu dugu zerbait antola dezakegula garaizarra gogoratzeko. Zer egiten zenuten lagunak zinetenean? Ez dakit. Zinemara joan, patinatzera... Bizikletan ibili. Hemen badaude bizikletak? Buelta bat eman dezakezu, eh? Saia zaitezkete. Kontatu nirekin. Eta nirekin. Ondo joan da, eh? Bai, bai, super ondo. Inkesten kutxa jasotzera no. Hadas. Apa, Gontzal. Lortu dugu! Justu, justu. Itxi atea mesedez. Eta zu? Urtzi da, nire mutila. Apa. Apa. Gaua hemen pasako du. Goia dela. Zuek egongo ez banintz bezala, eh? Nauztue sentitu ere egingo. Ize guai hemen egotea zurekin! Segi tonu horretan eta basakabi guztiak egingo du hemen zaudela. Non egingo dut lo? Artu markesarena, ez du erabiliko. Markesa daukaztu hemen? Ze maia! Ai, izugarria izango da. Ezin du sinetxi inkesta inork ez betetzea. Hauek paso egiten diote guztiari. Noak eta Leak elkargo rotatzen jarraitzen dute, Luken nahi duenean sartzen da basaka bira, eta Bosko... Pau, desastre bada. Ai, ez jarraitu, ze arazoek ez didate lo egiten uste. Kontua da egiten dugun ezerk ez duela funtzionatzen. Eta gainera aserretu egin naiz garazirekin. Inazte zinak. Lea, ei, zer egingo dugu gozaldu ondoren? Igerilekura joango gara? Ba, horretaz hitz egin nahi nizun. Atzo makinekin hitz egin nuen, eta zera pentsatu genuen. Elkarrekin bizikletan ibiltzera joan gaitezkela gero. Zentzuk?
Laurok? Ez. Lea, mesedez. Ezin dugu horrela jarraitu. Ez dut ezer egingo haiekin. Eta ez dut ustaiek ere nahiko dutenik. Saiatu inbar dugu. Espaldien bezala. Bakin, egia esango ez dut. Ez zinezkoa da. Eh? Nik ezin dut. Horrela jarraitzen baduzue ezkaituzte instian onartuko. Adiskidetu beharra daukazue. Taldea izan behar dugu berriz. Hori ez dago nire esku bakarrik. Mina egiten ari zaizu noa. Zuri eta denoi. Ta? Zer nahi duzu egitea? Eh? Ez ditza da. Ez duzu ezer galtzen saiatzeagatik. Eta noak onartu du? Matxin ari da berarekin izketan. Manik esango dizut. Ez da joango. Oso arroa da. Leak ez du onartuko. Egozko rutsa da. Emai oso aukera bat. Eman zeure buruari aukera bat. Ondo konponga itezke berriz ere. Haiengatik ezpada egizu niregatik. Aupa. Ui, barkatu, nahitzera zindua zen. Lasai, gero dituko dut. Lukeni, adiskietu zarete? Ez, horreindik ez dugu itzegin. Ez dizu deitu barkamen askatzeko? Bueno, barkatu, ez dut zuen artekoan sartu nahi. Ei, zer zabiltzante? Zein da, hau? Urtzi, nire motila. Pozten naiz. Gau hemen pasadu eskutuan. Ez esan zuri dimese. Zuzendarietako batean naiz bordea da. Ai, ba. Lasai, ez dut ez dara esango. Bueno, ba, logelara goaz, gosaltzera. Zemozinanta dena guztia. Eta ba, sakabi guaia da. Dator urtean nire apuntatuko naiz dagian. Bikiak ematen dute? Ba, pentsa. Zurrungare konpasean egiten dute. June eta Markesa? Golfean jokatzera joan dira. Golfean? Hori maia? Ketxuparekin gozaltzen duzu? Itxoin eta ikusiko duzu. Zuri, komazkoa da. Ai, Lea, honek ez dauka bat ere graziarik. Egunon denoi! Eta hori? Txantxa bat, behatza moztu dudala pentsatu! Ze ona! Arreta pixkat, hau, super importantea da. Basakabio betzen laguntzeko eskatu nahi dizuegu eta atzo emandako valorazioak betetzeko. Berriz? Derrigorezkoa da. Inkesta betetzen duenak, txokolatezko tarta izango du postrean! Zona? Primerakoa tartarena. Bai ez da, orain fijo beteko dituztela inkestak. Bai, eta bakoitzari iPad bana oparitzen badiegu ere bai. Nondik aterako ditugu denentzako txokolatezko tartak? Enkargatu egingo ditugu. Zuk egidazu bizun bat eta ni arduratuko naiz. Zuk zer uste duzu, ni Boskoren familiako naizela eta dirua soberan daukadala? Egia, Bosko, zuk uste axolako diola tartak enkargatzeko eskatzen badiogu? Motoan buelta bat ematera noa, ea ize pixka tartzen dudan. Eramango? Ez! Eta nola aterako duzu gasolina? Lasai, aditu da naiz. Askotan egiten da taitari. Eta ez da, sekula enteratzen. Baina, venga, azkar, ezin gaitu zarrapatu. Kitxo, ikusten zerrazta? Honen azara. Karka, edator, para. Opa. Listo. Ez zenuen gasolinari gabe utziko, ez da? Ez, beti gelitzen da zerbait. Nik uste. Eta etxera heltzeko lain badaukazu? Sobran. Keixo, bikote. Keixo. Geri lekura goaz, mazatuzte? Ez, urtzi... Badoa. Edo ez. Igual azken bainoa? Benetan? Eta bidoi hori? Ez galetu, ez galetu.
Zer du honek? Ez da posible. Esan dizut, ez zirela etorriko. Itxoin. Paso. Hemen gaude. Ba, guazen, ez da? Ze remedio. Bai, bukatu ezagun lehen baile. Wow, hori da bizipoza. Ez zaitut ikusi. Zergatik sartu zara nire golf zelaian? Zure golf zelaia? Zuk egin dituzu zula hauek? Nik jakina ez ez. Ordaindu egin dut egin ditzaten. Onaino heldu gara. Kokoteraino naukazu bosko. Resetatu zuri. Astoratzen ari zara pixkat eta ez da ona tentsioaren zat. Zu, iso. Bukatu dira zure privilegio guztiak. Hemendik aurrera, denekin batera egingo duzu lo, literan. Denekin dutxatuko zara, denek egiten dituzten kirolak egingo dituzu, eta dagoena jango duzu! Aiene, privilegio guztiak enuko dizkizu. Nire eta gezti hau, txiko. Bota egingo gaituzte. Berdin zait, ezin du egin sudur puntan jartzen zaiona. Baina osabak argi esan zigun koipea eman behar geniola. Ba bukatu zait koipe ematen ibiltzeko borondate guztia. Ikusiko duzu beraitak jakiten duenean. Ez dut uste bera bezalako enpresari batek denborarik izango duenik bere semetxoaren txorra dentzat. Bai? Boskoren aita. Ba, poste nahizu ezagutze. Ez, azaldu nahiko nizuk. Bai, jakin entzuten zaitu dela. Bai. Jakina. Agur. Gaur arratsaldean etorriko da gurekin hitz egitera. Esan dizut, bota egingo gaituzte. Bota egingo gaituzte. Eta zuek nola ezagutu zenuten elkar? Hokei partida batean. Ni partida jokatzera nindoan. Aldagelaz nahastu nintzen eta galtzontziotan topatu nuen. Beste taldeko atezaina nintzen. Eta golik esartzeko eskatu nion. Eta bost sartu nizkion. Wow, baze maitasunerako estaldia. Bueno, gero trago bat hartzera gonbidatu nuen, konpentsatzeko. Eta egun berean eman genion muixu elkarri. Arrezkero ez gara sekula banandu. kontuz, malefika! Azkar, urtzi eskutatu behar du. Zerbait gertatzen da? Zulatutako koltsoneta jasotzera nator. Zertan zabiltzate? Ez zertan ez? Enaiz zuekin fidatzen. Ai, zuri, ezin duzu hain ezkorra izan. Positiboan pentsatu behar da. Positiboan pentsatu behar dugu. Zaindu, behar zaitu. Zuzaindu, aspaldi galdu nun. Gaurkotasunaren zentzua. Biarramunari itxatxita. Benetako ez den bizitza baten. Kolpe der batek ondo astindu na. Euskarririk ez dauket, baina bai gauza pare bat argi. Positibo, pentsatu behar dugu. Zu maitatu, zu zaindu, behar zaitu.
pixkan ari naiz lurra ikutzen enuke uko egin Menduzu. Oso arraro zaudete. Oso, oso. Arraro. Bizikletan ibili gabe? Bai, aste santuan ondartzara joan ginenetik. Eta niri gurpila zulatu zitzaidan. Eta zuek biok, noiztik zabete elkarrekin? Hori, hori. Lengo egunean, botikinean. Benetan, ze fuertea. Eta noiztik zabete elkarrengatik? Auskalo. Segura asko beti denik. Horregatik jarri zara bere alde eztabaida guztietan. Ez, arrazoi duela uste dudanean esan egiten dut eta listo. Ja, eta nik sinistu. Esan dizut oso burugo horra dela. Eta zu arroa. Nahiago hil niri barkamena eskatu baino. Nik enokalako zertan eskatu. Zu hasi zinen. Baizera, ze inporta dio nork zuen arrazoi? Importantea berriz ere lagunak izatea da. Bueno, orain bikotetxoa dira. Eta zer? Horeka utzi duzuela. Orain ez gara lau berdin. Hortz egin du paranoikoak. Ez hasi, mesedez. Eta ergailak ezin isilik egon. Lea, nahikoa da. Ikusten, paranoikoa ditu dianean ez dut txintik esan. Burua jaldizu, patetikoa zara. Txiko zupakian zer da, ez daki bakarrik defendatzen? Onda zaude? Boa. Geldituko zara? Ezin dut. Honena zuk hitz egitea izango da. Hai, ama hemen da. Aurrera. Kaixo, unon. Zuri naiz, Maitale. Dirudienez, nire semeak udalekuari buruzko kexaren bat du. Batez, asko. Asteko besteekin batera lo egitea nahi dute eta dutxa ere partekatzea. Udalekoetan normala da gazteek elkarrekin lo egitea. Horrek lagunen arteko lotura eta elkartasuna sortzen du. Eta janaria, txerrikeria hutsa. Egia da, ez daukagula xuxirik, hori onartu beharra dago. Baina janaria ona da, sanoa eta bertakoa. Instalazioak ezin txarragoak dira. Ez daukate golf zelairik ez ipikarik, soilik igerileku kutre bat eta frontoi are kutreagoa. Orduan hau infernua da zuretzat? Egundoko infernua. Ai, oso guaia izan da zu hemen edukitzea. Primeran pasatu dut. Eta gainera, debaldeko gasolinarekin noa. Ui, zer du orain? Ez dakit. Agian seinale bat da? Agian moto aldatzeko? Edo hemen gelditzeko. Zer diozu? Nire gurasak bidaian daude. Ez datoz aste bete barru arte. Hemen pasatu dezaket zurekin, biok elkarrekin. Baina zure gauzak, hemen ez daukazu zer? Behar dudan guztia aurrean daukat. Oi, bu, zoratuta zaude. Baina gustuko dut zoramen hori. Arazo bat dago. Zer gertatzen da? Esia berriro.
Ah, bueno, lasai, begiratu alde positiboari. Sasoian jarriko gara. Basakadi ez da inolako infernua. Ni ikasle izan naiz hemen. Eta oso zoriontsu izan naiz. Ni naiz inoiz egon hemen ikasle moduan, baina seguru oso zoriontsua izango nintzatekela neu ere. Nire semeak laguntzaile pertsonala izan du bizitza guztian. Nire semeak erosotasun guztietara ohituta dago. Nire semea markes baten pare bizi izan da beti. Baina hori, bukatu egingo da. Ah, bai? Ez dut nire semeak inolako privilegio horik izaterik nahi. Ah, ez. Ez? Bat gehiago izaten nahi dut. Aitatxo? Zaitatxo eta zaitotxo. Horretarako ekarri zaitugu ona, espabilatzeko. Mundu errealan bizitzen ikasi behar duzu. Eta ez burbuila batean orain arte bizi izan zaren bezala. Baina niri gustatzen zaizkit burbuilak. Bazurea oraintxe bertan lehertu da. Ai, gizagoa. Bere amata biok, behetik hasitakoa gara. Gauden lekura lanean gogor jardun deritsi gara. Guk izan ez dugun guztian mana izan diogu. Baina konturatu gara gaizki ez dugula. Espabilatzeko garaia du. Aitatxo, ezin didazu hauekin. Nik zurekin joan nahi dut. Ez da pentsatu ere. Hemen geldituko zara. Eta mundu eraralean bizitzen dakizule erakusten didazunean, hitz egingo dugu. Eskarek asko zuen pazientziagatik. Gaur bertan itzuliko zara beste guztien gelara. Ezin dut gela partekatu. Nire printzipio guztien kontra doa. Niri bost lo komunean egiten baduzu ere. Baina zauden gelatik ospa. Oso polita. Zer egiten duzu hemen? Nire gurtzeko txoko baten bilanen bilen. Zer moduz dago noa? Hobeto. Eta zu? Zer egiten duzu hemen? Gaizki nago, lengoagatik. Hasieran pentsatu dut funtzionatuko zuela. Baina... dena pikutara joan da. Ez da zure errua. Baina saltxa guztiaren erdian nagoela sentitzen dut. Hirurok maite zaituztet. Eta lagunak izaten jarraitza nahi dut. Eta lagunak izaten jarraituko dugu? Eskerrik asko. Gura razki gehiago badazkazu? Bai. Begira, Instiarekin Urdaibaira joan gineneko. Primera pasatu genuen. Talde dera osatzen genuen. Ai, zer razki polita? Hori zaukat? Paseko? Bai, noski. Listo. Merci, honen azara. Zaldi horiek akatu egiten naute. Nik ere pentsatzen nuen aske nintzela. Baina lotzen nauten sokak baneuzka bezala sentitzen naiz.
eta batzuetan pentsatzen dut hemendik oso urrutira joan nahiko nukela. Nora? Uarte galdu batera. Mm. Ondarretan entzango nintzateke, konpainia honarekin, eta pikatzeko eta edateko zerbaitekin. Nora zoaz? Segitu nator. Ondartzarena zailagoa da. Baina importantena badukat. Konpainia ona. Eskerrik asko Garazi zure espazio partekatzeagatik. Hau guztiona da. Ez dizut espazio horregatik esan. Konpainia honagatik. Konpainia honagatik. Horro gozua dago. Kosta zaiguna kostata. Ea, ireki dezagun. Funtzionatu du, esan dizut motivazio bat bakarri behar zuten besterik ez? Zure pizgarriek arruinatu egingo gaituzte. Exageratua. Ikus dezagun zer dioten. Nik iragorego ditut. Gela individualak eduki beharko genituzke dutxarekin. Bosko, hartu beste bat. Batzuek umore gehiago eduki beharko lukete eta noizbehinka irribarre egin. Hau zuretzat dela uste du. Janaria txartxarra da. Hau nirea da. Koltxoiak oso txarrak dira aldatu egin beharko lirateke. Dutxak txerrikeria bat dira. Geletan bero handia egiten du. Ez dakit nola aguantatzen duzun markesa. Lepatente bat da. Eta klasista. Bai zera, oso barregarria da. Ezagutu egin behar da, pixkat hori bai. Egia da ez dela gudenok bezalakoa. Zera da, pixkat... Txotxoloa? Xelebrea. Badakizu etxe bat daukala Parixen eta beste bat Formigalen. Eskiatzen agon bidatu nau. Eta badakizu eskiatzen? Ez, baina seguru azkar ikasiko dudala. Golfean bezala ikusi egin behar nindu zuen. Ata badakizu ezer? Jatea dauka. Galanta pijo? Bai, baina niri helidak inportako egun batez pijoa izatea. Aberatxe banintz, enuke burua usterik izango zei kasi pentsatzen. June, diruak ez du zorion ematen. Batez ere gutxi daukazunean. Rankineko lehenengo postua ziurtatuta daukagu. Okerren baloratutako udalekoen artean. Balorazioak hobetzea lortu behar dugu. Nik ez dut diru gehiago jarriko. Lor dezakegu. Errepikatu inekin. Lor dezakegu. Guk lor dezakegu. Paso. Zuri ez izan egin lehorra. Ez ez? Egizu nigatik. Mese. Mese, mese. Mese, mese, mese. Bueno, vale. Baina iso. Bat, bi eta iru. Lor dezakegu. Lor dezakegu. Lor dezakegu. Bueno, nahikoa. Honek sekta bat ematen dut. Eta gero esango dute ez dela graziosa. Lor da billor. Balin nago. Ah.
Zer gertatzen da? Beldurra ematen dit bakarrik lo egiteak lekuan jandi honetan. Zan txorak eriarik. Besarkatu pelutxea eta zenbatu arditxoak. Tira, pasa. Ikusten nola ez den hain zakari purdia. Nintzaude? Komunean? Zeba? Bakarek zaude? Zer egiten duzu hemen? Gauza bat ematera torri naiz. Ah? Ze polita. Laura okomendira joan eta zuetan egaldu ginen eguna izan zen. Eta iundu egin zitzaren eguna, jamo. Ze brunka gero etxean. Eta katarro? Katarro la. Badakizu ze, nire oroitzapen onenak zurekin dira beti. Katarroaren gatik. Bueno. Bueno. Zer gertatzen zaitu? Denako ean daude? Bai. Beste pixka bat eta ia gau pasa egiten dugu. Zertan ari zara? Luke ni deituko diot. Ez dut bere berririk izan egun osoan. Ordu hauetan? Eskatu egingo da. Deituko diozu bihar. Egin kasu, mutiak horrelakoak gara. Eta... eskerrik asko guztiagatik. Urrenan egon behatu bar zaitut. Baina horrengoan ondartzan. Ados. Ondar behin. Bai. Baina gatxo. Hemen dena pentsatuta bezala doa. Zer moza bitza? Denbora gehiago behar dut oraindik. Denbora daukagu. Tani hemen oporretan bezala nago. Ba ez zaude oporretan. Kontu zibilian er.